Mari Josek galdetzen dit ubiki buruz. Tabakalerako ubik liburutegiko bitartekariek 89 egun dituzte greban eta liburutegia itxita dago ordutik. Administrazio kontseiluko lehendakari bezala eta Gipuzkoako aldun nagusi bezala zer egiten ari zara eta egin behar duzu lan baldintza duin batzuk bermatzeko ubik liburutegian? Nik esan behar daukat, lehenik eta behin hauteskundeak ateetan daudela, ba, greben kontu hau asko ari dela indartzen Gipuzkoan, eta nik uste dut hori da azkenean dela estrategia bat. Pentsatzen dute, batzu behintzat, politikariak asko zera ahulago gaudela ematen duenez hauteskunde aurretik, eta benetan iruditzen zait greben hori, greben kontu hori zilegi izan da ere, ba, bueno, oso nabarmena dela nola ari den orain honetan hori pizten, ez? Ubiken inguruan, nik esan behar daukat eta publikoki askotan esan dut, ba, lan baldintzak hobetu behar dutela nik ados nagoela, besteak beste, alde batetik, da, ze errebindikazio jarri duten mahai gaina, eta benetan horiek lorgarria diren eta zentzuzkoa diren, nik uste dut, zentzu komuna jarri behar dela mahai gainean, eta benetan baldintza hobetu nahi bali maituzte planteamentu eramangarriak edo bueno, egingarriak planteatu behar dituztela, eta iruditzen zait euren hasierako planteamentutan hortik kanpora ibili direla, hori da nire sensazio partikularra, eta beste adetik jarrerak daude mahai gainean, eta nik uste dut Gipuzkoan azkeneko hilabete eta urteetan eduki dugun giro aldaketarekin zenbait jarrera sobran daudela. Personen kontra, ekitaldien kontra, erakundeen kontrako jarrera bortitzak, irainak, fizikoki ba, ekitaldietan modu beligeranten egotea eta nik uste dut ekitaldi eta modu guzti horiek, forma guzti horiek eta konportamentu guzti horiek sobran daude da Gipuzkoan. Berriro diote, zilegi iruditzen zait euren lan baldintzak hobetzea, baina modu jakin batean defenditu behar dira norberaren posturak eta reivindikazioak, eta iruditzen zait askotan kontu hori eta zentzu hori galdu egiten dela.